Basque Country, ay, viva la revolución. Alaxe esango diegu ondorengo egunetan bai, The Basque Countryra Euskal Herrira datoztenei ongi etorri, izan ere opor garaia dugu eta bai, gaurkoa dugu opor aurreko azken saioa, nunbait txintxoak izan garagu eta bi aste zitzokeirik ez duzue izango. Hori bertsio extraofiziala, ofiziala da Euskal Herriko itzulia datorrela eta haiek kenduko digutela gure tokia. Ikusten duzu doinu alaiekin hasi garela, modus operandi taldearen kantua da, Euskal Herriko jaietan barrena egindako ibilbide horretan aritu ziren haiek aurreko diskan ere ez da, batez ere, momentu zailak izanagatik ere, bizipoza bilatu nahian, eta hortxe, festa giroko doinu horiekin etorri ziren. Gaur alakorik izango dugu, baina serio ere jarriko gara, besteak beste, turistak eta bai, haiek izaten dute aukera mugak gainditzeko, baina tamalez bada ere muga horiek gainditzeko arazoak eta trabak izaten dituztenak, eta mugarik dagoen bitartean justizia sozialik ez da izango. Horretaz aritzeko filosofia olimpiadak antolatu dituzte, ikasleak eurek horren gaineko gogoeta egin dezaten, eta gaur saioan olimpiada horiek irabazi dituzten gazteak izango ditugu. Gaurko gazte hauek entzun da, seguru berriz ez duzuela esango, gaur egungo gaztei bost axola zaiela ze gertatzen den, ze benetan ikusiko duzue ze buru argiak dituzten gazte horiek. Noski, modus operandik, atzo ere aurreratu genizuen, kantu bat zekarrela gaur estreinatu dena, eta hementxe ikusi eta entzun ahalko duguna. Euskal musikan abesti ezagunenetakoa, eta horretarako gainera Iñaki Ortiz de Villalbak ondoan badu beste kantari bat bera bezain handia, Aiora Renteria. Gero entzungo dugu abesti hori, eta ostirala izaki, zinema kontuak Mikel Zumetaren ardura izaten da hori, eta aste santua joka dagoela eta gaur aukerak eta ezin xelebreagoa. Gogoratu non topatuko gaitu zuen Txiolandian, itzokei, bekomarra EITB, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, itzokei abildua eitb.eus. Eta aste santua zari garela, etxean geratzekoak bazarete, gaur, ibilaldi bat proposatuko dizuegu. Elizetan barrena, ez otoitz egitera edo norberak nahi duenera, baina elizak zein bitxiagoak Aitor Zabaletak bildu ditu, danak badira historia handia atzean dutenak edo xelebrekeriren bat badutenak. Beraz, badazpadere prestatu, arkatza eta boligrafoa edo papera edo, apuntatzeko egun hauetan osterantzeren bat edo paseotxoren bat egin nahi baduzue Euskal Herrian barrena. Eta gaurko ataurikoa borobiltzeko, ze abesti modus operandi aurki entzungo dugunez, beste bat aukeratu dugu, izan ere olimpiadatan aurkeztutako lan batean, mugan gainean ari direla eta Anariren kantu ezagunenetako bat aukeratu dutelako. Badakizue, ametsen eraiste neurtua, baleiketik hartutako irudia hauekin beraz gaur osatuko dugu gure atarikoa. Zauden lekuan geratzea, zure ametsen eraiste neurtuari ekitea, zuk horren beste denboran eta horren bestekoak fanez, gordeak ez duela zuk uste adina balio nartzea. Ikusi duzu, gaur atarikoan programazio orduko This is the Fiesta jarri dugu eta lankideak eta denak dantzan jarri dituzu Iñaki Ortiz de Villalba, arratsaldeon. Arratsaldeon. Izan ere kantu horrek badu, halako ez dakit, potere bat edo ura entzun orduko denoi festarako gogoa sartzen zaiguna, Badauka, bai. Egia esan, grabatu genuen gainera justu pandemia etorri baino lehen,
izan ziren azkenengo inauteriak Tolosan, eta hor grabatu genuen jende guztia algarak eta festan zegoenean. Argitaratu genuen bideo hori, eta gero ja etxean atxilotu gintuzten. Bai, ez da, eta gero hortaz ere hitz egingo dugu, ze modus operandi hasi zen utenetik ere, hortxe, pandemiak eta gainontzekoek ere baldintza dutu dute zuen ibilbidea, baina gaur bazatoz, besapean, abesti berri bat duzula. Bueno, nolabait bai, egia esan, urrengo diskan joango den kantua izango da, urrengo diska, badator sorpresas beterik, ez da, egingo ditugu gure abesti batzuk eta baita ere bertsio batzuk, ez? Hain zuzen ere, 2000 urtetik 2020ra nolabait jotzeari utzi dioten taldeen kantuak izango dira, eta hasi gara kantu honekin hain zuzen ere. Zergatik, talde guztiei eskatu diegu nolabaiteko baimena, eta hauek izan ziren lehenengoak izaten baietz, aurrera, egin genezakela, eta oso kantu ezagurotxoa iruditu zitzaigun, eta ekin genion horri. Atzoko saioan gainera kantoken joku berrian aritu ginen hor kantuak eta asmatu da diren horrekin, eta guk ere introaren 5 segundu jarri genituen jendeak asmatzen zuen. Uste dut euskal musikagintzako intro ezagunenetakoa dela, baina zuek beste kutsu bat eman diozue, beraz, iruditzen bazaizu, aurrena entzungo dugu Lastana, modus operandi eta Jora Renteriaren hautan, eta gero hitz egingo dugu horrekin. Vale. Hortxe, argi dagoena da, baladarik ezagunenari zuek etxeko ikutua eman diozuela eta besti dantzagarria bihurtu duzuela, ezta? Bai, egia esan, produzio lanetan gure bateri jole ibili da, Erbiti, beraren ikutu nagusia izan da, kantu honen emaitza baita ere, eta oso pozik gaude, azken finean bukaerako ze partea, oso dantzagarria da, oso frenetikoa, oso jaigirokoa, baina esan genuen, erabiliko dugu parte hori abesti osorako, ez, nahi genuen pizka bat trance hori izan, edo nolabait bere bidea izan zezala kantuak, ez? Eta jakin mina hori bukaeran konpontzea nolabait, ez? Azken finean, abesti guztia horrela izatea, esan genuen apurtxo bat, agian ja badago dena, eskubrituta badago dena, ez?
eta nahi genuen parte hori ginda izatea eta nolabait gora egotea. Bai, ja sorpresa faktorea berez badu, ez, kantua zein den jakitea eta zuen bien ahotsetan entzungo dela, ze doinu emango diozuen eta gero horrez, ja pixkanaka doinu elektronikoagoak edo ere izan daitezkenak nola entzungo diren, ez? Beraz, bate pentsa dezake, bale, balada tankeran egingo dute, baina ja trompetak eta sirakoak ere pista ematen digu alakorik ez dela izango. Oso zaila da egitea abesti tzar baten bertsioa. Oso zaila da, eta nolabait, egotea maila on batean, ez da? Batez ere, alako abesti ezaguna denean. Letra gehientsunek badakite melodia ere bai. Eta orduan erronka ere hori izango da, ez? Batetik fidela behar duzulako jatorrizkora, baina era berean ere abestiak berritik ere zerbait behar du, eh? Hori da, ez? Eta gero, pentsatu genuenean apurtxo bat, Juraren gan izan zen, emakume baten ahotsa joan behar duela argi genuen, nolabait, ez? Baina gero nork izan behar zuen, ez? Hor erronka bat zen ere, eta, nik harremana banuen Jurarekin, ja Betagarriren garaitik ere elkar ezagutzen genuen, eta bota nion, ez da? Eta esan zian, pasa zu kantua, entzungo dut eta esango dizut. Eta bien arteneko hauts hori gaina ondo ezkontzen dela. Oso ondo. Hori ere garantzitsua izango da, pentsatzen duelako, Aiorak berak presentzia badu, bere hautsak zer esanik ez? Segurazki euskal musikan dagoen hautsik potentenetako bat bada. Eta esanguratsuenetakoa. Eta orduan horre importante ere bada, ez? Biak ezkontzea, maila beretsuan egotea. Hori da. Apurtxo bat datorren diskari begira nahi dugu apurtxo bat hori, ez? Bertsioetan, gonbidatuak edo abeslari ezagunak haienak ere egitea kantu horiek, ez? Eta partekatzea apurtxo bat jai hori haiekin, ez? Eta zure bihotzeko onena jarri alduzu kantu honetan? Bai, zure bihotzetik onena, ez? Bai. Omenaldi gisa, ama guztiei eta batez ere nire amari, ez ja edadeduna da, adina badauka, eta ikusten dut apurtxo bat, ja bizitzaren azken txampan, eta, egin duena... Egin zenieten azkeneko singela. Hori da, egin duenagatik, gugatik, ez, ama guztiek egin dutenagetik, eta batez ere lehengo amek, ez, guta arduratzen zirela, eta aita lanean zegoen bitartean, gurekin arduratzen zirela, ez. Haiek eusten ziotela familiari, etxeri eta guztiari, entzun ezaguna putxa. Argi bilakaturik bultzagintuzun zure erraietatik eman zenigun bizitza opari lehen urratsak zure eskutik helduta eroritako alantzatzen irakatsita malko guztiak ez zeuden isurita Ama izan direnei, izan ez direnei, azken finean emakume guztiei eta zuzen ere emakumearen egunaren karietara ere ateratzen duten, ez? Bai, egia esan nahi gabe egin genuen, zeren bideoak egia esan bazukan beste data bat, baina arazoak izan genituen produkzioarekin eta atzeratu behar izan genuen eta justo martxoaren 8arekin bat egin zuen. Eta horrexegatik egin zenuen eta justo astearte ostegunetan kaleratzen dira bideoklipak eta ostiraretan be, baina hor bat egin zuen martxoaren. Hori dana ondo aztertuta dauela, ez arrakastatan ez dagoen, musika gaur egun ere alaxe ez da, begietatik sartzen zaigula, ez, eta diskak eta atera beharrean ere, barri dago, bideoklipa eta irudia, nabarmena da, irudia ongi zainduta duzuela, berezia, ez, azalean ere ikusten dalako amatasun hori, ama eta seme alaben arteko harreman hori, hor ondartzan ere argazki zahar horiek, eta puntu nostalgikoa, baina hau ere festa giroan, zen nahiko doinu bizia eta alaia ere badao. Bai, nik uste dugu, modus operandi zuzeneko taldea dela, talde batetik, ez? Eta etxan entzuteko edo kotxan entzuteko ere bai, ez? Baina nik uste dut kantu hau, edo, batera ditugun bi kantu horiek zuzeneko taldeak direla erabat, eta horretara doala taldea, bez, zuzeneko, alai eta zuzen bat bideratzera edo egitera, ez da?
Eta, bueno, besterik gabe. Ematen da gero letran ere estribilloa eta ere itxaskorra, ez? Eta ondo ikasteko modukoa, errepikakorra, berehala ikasten duzunekoa, ez? Badala, ez? Bai, hori da. Bueno, azken finean gure abestiak horrelako dira, ez? Nahiko zuzenak eta horrelako estribillo eta dantzagarriak, ez? Bai. Izan ere bertan zuk esaten diozu beste amari, zu izan zarela munduko onena, zuk eman didazun kemena, ez? Bai. Eta kemena ere behar da musika munduan hainbeste urtetan horra aritzeko, Iñaki? Ba, egia esan kemena, gogoa eta nolabait altxatzea egunero eta pentsatu kantu batean, pentsatu zer nolako gauzak egingo dituzun musika munduan eta bestetan, eta gainera ja ertzainak taldeak esan zuen, ez? Euskal Herrian rock and rollak ez du dirurik emanen, eta arrazoia bat zuen. Nik ez naiz aritzen musikan bakarrik, ez ezin naiz bizi musikatik, argi dago. Baina oso pozik, ez? Nire musikak eta konposatzeak eta taldeak eta aritzeak ematen dit bizitza. Ematen dit nik uste dut zergati bat ere altxatzeko goizero, ez da? Egia esan bakarrik ez dakit lanera joango banintz edo beste gauza batzuk egingo banitu, ez nindukete beteko era bat, ez? Eta musikak betetzen nau, eta nolabait berdin dit jendea etortzea kontzertutara gutxi, asko, egitea, aritzea eta jarraitu eszenatokitara egotzea, ez? Pentsa egon naizela eszenatokitara 1100 aldiz gutxienez, eta superpozik egin bai, zure ibilbidea jarraitu duenak badaki edo agargi daukazu musikaren kurrante bat zarela, langilea zarela, eta hain zuzen ere saiatzen zaren ez zure musikan ere, zure baloreak eta printzipioak eta ere izaten kurranteetaz eta pensionistetaz ari garela, haiei ere azkeneko ereserkia zuk zer horrek egin diezu, modus operandik egin die, 5. urte hurrena dutelako, ez da, pensionisten mugimenduek? Estimatzen dut, izugarri estimatzen dut aipatu izana, hori, aipatu izatea orain. Egia esan oso jende gutxi gogoratu da horrekin, pentsionisten ereserkiarekin hain zuzen ere, oso kantu polita egin genuela uste dut, eta, bueno, hor geratu da, ez da, hainbeste zoramen mundu honetan, bizigarrena irrati eta single eta hau kontsumitu. Azkarrek ibiltzen gara guztiok, eta gaur bai, eta biarraztu zaigu, eta alako dakizu abesti hori heldu den edo ez, kontsumitu, bestea zakarrontzira bota, eta egia esan, bai, izan zala oso erronka polita, esan ziguten, berehala egin genuen kantua, gainera guk, diskaren presioa ja bagenuen gainean, baita ere, bi kantu hori hauek produzitzen eta pentsatzen eta hoiekin eskutartean eta aritzen ari ginen, eta etorri izan jubilatuen ideia eta esan zidaten, eta, bueno, egingo dugu, ez? Ikutu zizuten, zuzer horri lehendik ere, sindikatuan eta lan egindako ez da, azken finean gertuko duzu langileen borroka, zuek melodia egin eta amurizak berriz, ez, letra? Hori da, Xabierrekin ibili nintzen hor, gauza batzuk alda genezaken, edo ez, egin nahi duzuna, Iñaki izan zidan. Eta egia zen, bueno, boldatu genituen gauzatxo batzuk eta abesti polita aterazan. Gaina txalutzeko ere badela, 5 urtez esan dugu pentsionisten mugimenduak astez aste, eta batez ere ze duintasun lezioa eman diguten, ez? Nola eusten duten borrokari? Gizarte lokartu batean bizi garela uste dut, ez? Eta haiei esker daukaguna gaur egun, ez? Nire ustez haien borrokari esker, haiek jarri dute borrokan, ez? Eta guari gara beste kontu batzuetan, eta mugikorrarekin. Erakusten digute borrokan segituko dutela hil arte, eta zuen azkeneko diskak ere antzeko gonbita egiten zuen, dantza egin dezagun hil arte, ze lan hori gainera nola bidera izan zen, hortxe pandemiak baldintzatu zuena, ez, zuen bigarren diska zen. Bizitza honetan ez dakizu noiz asmatu, eta orduan hor pandemian geundela, atera genuen diska, atera behar dugu, ez dugu aterako, ez dakiz zer, eta egia esan, bueno, inoiz ez dugu jakingo ondo egin genuen laizki, baina hor atera genuen, oso diska polita da, bigarrena ere bai, modus operandiren bigarren diska, dantza gaitezen hil arte, ez? Agitz horrek ere baldintzatu gintuen apurtxo bat, dantzatzen dugu o dantzatzen gara. Orduan, horri bili ginen, jendeak erabiltzen du transitioa, ez? Jendeak erabiltzen du dantzatuko dugu, baina dantzatuko dugu espata dantza eta dantzatuko gara gutzu eta biok. Orduan,
hori ibili ginen, baina egia esan, bueno, erantzun ona izan du zuzenekoetan, jendeak badaki kantuak, eta batez ere iparraldera joan garenean, baita ere jendearen feedbacka oso ona da, kantu asko dakizkite, eta hemen, bueno, pixkanaka bagoa zegoaldean be... Mezu gizara ere uste dut gainera funtzionatu zuela, ez hain zuzen ere pandemian egote horrekin, festago hori edo austura puntu hori, katartikoak behar zuen, barrura begira egon ginen, eta barrukoari ere begiratu behartzaio parteka, noski, eta letretan ere, bigarren lan horretan ere alaxe aritzen zineten, ez, maitasuna, desamodioa, borrokak, bestelako borrokak ere bai, baina, bazegoen nolabait ere, bueno, hemendik aterako gara, eta atera behar dugu gainera, irriz, alai eta dantzan. Bai, eta gainera kasualitatez izan zen, grabatu genuen hori, eta pandemian jauzi ginen eta gero zen egingo dugu bigarren diska, nola jarraituko dugu, urrengo uda nolakoa izango den, azken finean egiten duzu baitere apurtxo bat bizia emateko eta jotzen jarraitzeko, baina ez badago espaziorik, ez badago leku hori, zer egingo dugu, ez? Eta, bueno, erabaki genuen ateratzea, eta nik uste dut diska horrekin pasaden uda egin genuela kontzertu desentez, baina pandemia ostean izan da izugarrizko loraldia baita ere Euskal Herriko musika panoraman, egon badago leherketa moduko bat, inoiz baino talde gehiago, gainera Euskal Herrian da, nik ez dut ezagutu horrelako loraldirik, horrenerako gauzarik izugarri ona dela, nire ustez kulturarentzat, Euskal munduarentzat eta jende asko gainera euskaraz abestuz, ez? Bai, lehen esan dugu kemenarekin lotzen zaitugula, izan ere modus operandiren hasieratik ere, ez, biskator ibilizaretelako zangalatrabaka bezala, ez, oztopoak gainditu, eta aurrera egiteko kemena horrekin. Lehen aipatu duzu, diska berrian, 2000 eta 2020 garren urtean, hortxe ja agur edo esan diguten taldei omenalditxo bat egingo diezuela, eta karo, oraintxe betetzen dira, 30 urte betagarrirekin hasi zinetela, ez? 11 disko, 100 kontzertu ere haiekin, eta oraindik ere izena iaia beti abizen gisa hortxe eramango duzu, ez? Iñaki Betagarri lehen ala zinen, eta oraindik ere kostako zaizu hori gainditzea. Ez dakit keinurik ere egongo da, disko berrian horrekiko edo? Egia esan, abizen hori ja daukat, ez? Beti dako. Nirea inork ez ditezaten horti de bielo, izik eta Iñaki Betagarri, ez? Betagarri izan zen iraganaren zati oso garrantzitsu bat, eta bat dator nirekin ja hil arte. Eta orain nire taldea da modus operandi, ez? Ez dakit zer gertatuko Betagarrirekin, zerbait egingo dugun edo ez, baina nire bihotzeko taldea berez orain da modus operandi, ez da? Eta noski, oso atal garrantzitsua izan zen nire bizitzan, oso garrantzitsua izan zen baita ere, nire ustez Araban izan zen euskal talde oso garrantzitsua, gero baita ere Euskal Herrian izan zuen bere garrantzia, eta oso pozik, eman didanarekin eta gaur egun naizenarekin, azken finean gara iragana gara, ez da, eta horrek ere ni egin nau, ez? Betagarrik ni egin nau. Nondik gatozen, ez? Nora goazen jakiteko, importantea dela, eta segurazki bide horretan ikasitako guztiak egin duela gaur horren ondorio izatea, ez? Garai hartan eska eta doinuak, gaur oraindik ere trompetari eta eusten diozue, baina ikusita bigarren diskan eta orain hirugarrengoaren zantzuak ere atzeman da, beste genero batzuetara eta ere alitzatetelako, ez da zabaltzen, ez? Bai. Aldatzen gara denborarekin eta gauzak ikusteko moduarekin ere bai. Eta hori, besterik gabe, baina bero, aurrera begira eta gauza berriei begira. Iruditzen bazaizu Iñaki, hasi dugun bezala bukatuko dugu latzenena entzunez, ez? Ze gaur izan dugu estreinekoa, hemen entzuteko ohorea, eta pixkanaka ezaguna egingo zaigulako latzenen bertsio hau, modus operandi eta Aiora Renteriaren ahotsetan. Eskerrik asko Iñaki. Eskerrik asko zuri. Animatuta. Eta zuei. Hoi da, eta eutxi horri, hementxe latzen, modus operandi eta Aiora Renteria.
Aintzina, gu bezalako arrantzalek arrainekin hitz egiten zuten. Kaio makaio! Arrainen etxean, arrainik ez! Eta zure aita, itxas! Pueden parar el mundo. Dikate honek lotuta. Noche ochentera. Te vacila un poquito. Por España, Paco, me pones bellaco. Como les enseño la mesa. Vamos a engañarnos. Baina beste gauza batzuka. Zenondik etorri. Ni bai banuen susmoa, gure ondorengo miratuek apuntatuta izango zutela agendan hitzordu hori segurazki, eta uste dut antxe izango direla, baina merezi dute, zelana ondo egin duenak gero sari ere merezi du, eta hauek festarako ere lehendik puntuak izango zituzten, baina orain gehiago ze argi erakutsi dute, ikasle finak ez ezik burua argia dutela, eta horren bestez, irakasleok zer esango dugu, ezta, Bakarne Mendiola, arratsaldeon, ikasle fina danak eta etxeko lanak ondo egiten dituenak, gero halako saririk eta ere merezi du, ezta? Alaxe da. Orain jarriko gara zurekin, zuzarelako filosofia irakaslea, Ibaizabal ikastolan, bertako ikaskidea duzu Mamam Maitxa, arratsaldeon, Mamam, ongi etorri, argazkilaritza sailean irabazi duena, saria, filosofia olimpiadan, eta Aiala Garabieta, arratsaldeon zuri ere, eta zuk berriz disertzioan. Horrela esan da, gero azalduko diguzu, disertzio hori zer dan, ze aurrena Bakarne azaldu beharko dugu filosofia olimpiadak zer diren. Olimpiada hitza guk kirolarekin lotzen dugulako, baina noski filosofia aurrean jarrita ja pista bat ematen digu, ez? Hori da. Baina zer hasi baino lehen, esan beharko nuke ez, edo mai gainean jarri zenbat eta zenbat bolondresen lanagatik gaude gu gaur hemen, ez? Eta eskerrak ematea dagokit. Bai filosofia olimpiada prestatzen duten hoiei, agorako taldekideei, hainbat ez, irakasle, filosofiako irakasle guzti hoiez xaxatzen ibiltzen dienak. 2018 urtean hasi zineten, bigarren hezkuntzako irakasle talde bat elkartu zineten, esan ez, zerbait egin beharko genuke filosofia gerturatzeko ikasleen gana, eta zuk esan duzu bezala, norberak lehendik ere bere lanarekin nahikoa ez, eta gero alako saltxatan sartzen gara, ez, borrokan eta aritu nahi dugunok, edo printzipio batzuk ditugunok, eta horrelaxe lortu zenuten aurrera ateratzea, eta gero eta urte gehiago, eta gero eta arrakasta gehiago izatea ekimenak. Bai, geroz eta lan gehiago aurkezten dira, eta maila altukoak, eta gehien bate behar batetik abiatzen dalako, ez? Iruditzen zaigu nerabe baino, ez? Gazte kritikoak nahi ditugula, eta alaxe ikusten nahi gea, ez? Urtez urte. Ze filosofiak betidanik pereza pixka bat eman izan du. Descartes, Kant, Platon, ez? Badirudi behartuta ikasi genituen haiek, baina, klaro, eske filosofia hori baino gehiago ere bada. Eta bizirik da ona da. Eta bizirik da ona. Bai, eta zeharkatzen gaitu momentu oro, behar bada ez geha jabetzen, ez geha hartzen, baina behaiek ikusten dute, ez? Eta urtero lantzen duten gaiak, ez? Zuek esango dezuen baino be, bizi ditugulako. Ordone filosofia biziri da ontzeo zer bada, aldarrikatzen deu, eta iruditzen zaigu. Eta gure bizitzak berak esparru guztietan izan dezakela filosofiatik, ez? Edo filosofiatik landu daitezkela guztiak ere, ze filosofia ez da soilik ikasgai bat, azken finean bada, gai baten gaineko gogoeta edo egitera bultzatzen gaituen hori, ez? Ni beti esaten da begira da aldaketa dela, ez? Eta hortan saiatzen gea begik zabaltzen, irikitzen, eta beste begirada bat ematen errealitateari. Gure antzera, zuk zer horrek ere Bakarne askotan entzungo zenuen, gaur egungo gazte hauei bostaxola zaie dena, paso egiten dute, festa, botilloia, besterik ez dute buruan, gaur hemen bi adibide baitugu, baina olimpiadatan gehiago ere izan dira, hori ez dela horrela, ez? Ez, egunetik egunea gainean ikuste dut indartzen dela, ez? Mezu hori gazte prestatua dago, gaztea kritikoa da, eta gure, ez, bete beharra bada, ez, hoiei bidea ematea noski. Zeran irakasleak ere gaizto xamarrak eta gai potolo xamarrere jarri dizu, Ze, karo, horrela esan da, mugak eta justizia globala. Eta horren gainean, esaten dizute Aiala, disertzio bat egintzazu, zezuk disertzio saian, bigarren saria irabazi duzu, hori gutxi ez, eta euskeraz egindako aurkezpen hoberenaren laratz saria ere eman dizu, Udako Euskal Unibertsitateak, UEUk, zorionak beraz, horren beste. Disertzioa zer den, behar bada hortik hasi beharko genuke azaltzen, ez? Da, holako diskurtso bat, edo apalditxo bat, ez? Hori da, gai baten bueltan gogoeta bat idaztea, nire kasuan, eta beno, hilkatzea diskurtso bat, jartzen dizuten gai edo galderra horren inguruan. Berez filosofia baderako galderak egitea, eta
horiek erantzuten saiatzea. Bai, eta esan dut nik atarikoan, Anariren kantua zerbaitegatik jarri dugu, izan ere mugen erausten neurtua jarri zenion zuk izena, baina abiatu beste kantu batekin abiatu zenuen, orain entzungo dugun hau, John Lennon, Imagine, berak kantuan aladiolako, imagina ezazu mugarik izango ez duen mundu bat, eta zuk ariketa hori egin duzu? Saiatu naiz. Gainera besti horrekin galdetu ziguten ea desiragarria litzateken mugarik gabeko mundu bat. Eta nik erantzuna nahiko argi naukan, eta zen baietz, badela desiragarria, behintzat munduaren ego ekialdea zapaltzeko ipar mendebaldeak erabiltzen dituen muga horiek bai eraitzi behar direla. Guztion artean izateko eta bizitzeko espazio ez dakit, aniskoitzak eraikitzeko. Naiz eta jakin hori ere zaila izango dela, ezta? Ze kudeatzeko edo batzutan kudeatzen dutenei lagungarriak zaizkie mugak, ez? Batez ere, eskatasunaren kontrakoa ere badelako, ez? Zu muga hauen barruan zauden bitartean, hemendik ez zaitez mugitu, eta nik esandakoan bakarrik atera zaitez, ez? Eta batez ere, kapitalismoak eta ezarritako mugezari bagara. Ze zuke desberdinketa hori egiten duzu, esaten duzu ez zarelari muga orografikoen gainean, ez? Muga orografikoak hor daude, baina badaude beste muga batzuk nahita eta helburu zehatz batekin jarritakoak direnak. Hori da. Mugak berez poliedrikoak dira oso, badaude naturalak direnak, orografikoak kasu, baina badaude beste batzuk hori, zapaltzaileak direzenak, eta giza nahitasun eta ezpatasunezko mundu bat mugatzen dutena erabat. Azkenean, muga horiek ezartzen dituztenei gustatuko litzaiake galdetzea ea zer egingo luketen haiek imigrante horien azalean jaio izan balita, ez? Azkenean uste dute empatia gailendu behar dela eta gure bizitzak zuzendu behar dituela. Bai, ez da irakasgai txarra hori, ze gaur egun ere albistegiak, teleberriak gaur eguna edo ikusiko bagenu, garbi dago ez, mugak toki askotan daudela, ez, Ukraina, Rusia, hortxe gabiltza ere liskarretan, badaude gero harresi batzuk ere, ez, oso nabarmenak direnak, harresiak buruan daudenak ere bai, baina zuk horietatik eta abiatu beharrean eredu hartu duzu zure aititen harresietan. Izan ere zure aititek ez, baserritarra izaki, animaliak eta baditu, eta animaliek muga nola hartzen duten eta gizakiok muga hori nola hartzen dugun ez dela berdina. Ez da berdina bat ere. Ni askotan joaten naiz nire aititerrafaren baserrira, eta bertan behin ikusi nuen nola bereak, igaro ziren alboko lagunaren, osokoaren belardira, jakin gabe bestearena zela, ezta? Ez zuten muga politiko horren kontzientziarik, txoriek AEB-ak, estatu batuak eta Mexiko banatzeituen muga zeharkatzen dutelako, ez da. Orduan, berez animaliek ez baute kontzientzia hori, zergatik guk mugatu behar dugu hain ertziki besteon bizimodua, ez? Ze politia gainera zure lanean, ez, elkar bizitza horretan izatea zure aititen aipamena eta Karl Marxen, ez, El Capital liburua. Biak pareko, ze liburuetara mugatzen bagara segurazki motz geratuko zaigu, gure munduaren ikuskera, segurazki libururik gabe ere bai, baina jakin behar da ez, liburuetara jotzen eta baita inguruan dugunera jotzen. Hala da. Bizkat, horrik kartzen diburura teoriaren eta praktikaren arteko dikotomia hori, eta bai, praktikarako teoria beharrezkoa dela, eta teoria ulertzeko ere praktika beharrezkoa dela. Orduan, bai, bizkat, autore klasiko horiek izugarri garrantzituak direla, landuz ezagutzen dugulako besteek gure aurretik zer pentsatu duten eta nola ulertu duten mundua, baina garrantzitsua da ere gure egunerokotasunera horien pentsaerak eramatea. Dena den erronka ez da makala, ze zuk zer horrek ere zure lanean aipatzen duzun bezala, gure bizitzak gidatzen dituen kapitalismoak muga horiek zinbestekoak ditu bizi irauteko. Eta orduan beti asmatuko du moduren bat, muga horiek bizi iraun dezaten. Bai, hori da. Esku ikusezinak diruaren makinaria horri iragiten jarrai dezan, beharrezkoak ditu muga horiek, beste batzuk zapatzituzten mugak ez baleure, azkenean ezin eskoa litzatekelago sistema hori mantentzea, ez? Mugak, zuk aipatutako muga horiek batzuk gainditzea lortu dutela, beste batzuk berriz bidean geratu dira, ez? Eta mugetaz zuk ere badakizu zerbait, mamam, ez? Argi dago, eta horregatik zuk zure lanari izenburua dotorea jarri diozu esanguratsua, itota ere ez gaituzte isilduko.
eta zuk berriz hitzen bidez, Aialak bezala ez, baina zuk argazkien bidez egin duzu, zure argazkiek ere atzean badutelako mezu bat, eta oraintxe ikusiko dugun lan honek irabazi du, ezta hain zuzen ere lehen saria, zorionak beraz, ze ez du izango zara estatuan hain zuzen ere Euskal Herria, Euskal Autonomia Erkidegoa ordezkatuko duena, lan honekin irabazle izan zarelako. Hor ikusten zaitugu zu zeu, panpinez inguratuta. Izan ere, zer esan nahi zenuen argazki honekin, ze mezu zabaldu nahi zenuen mamam? Bueno, ni adidez, filosofia, iruditzen jate, adidez, informazioa asko edo, informazio hori plasmatzeko edo adierazteko hiltzen dutaz irudiak. Uste dudala niretzat modu adierazgarriena, nire burua espresatzeko. Argazki batek laburtu dezazkela makina bat izen, ez? Eta orduan hori ikusten zaitugu bat, zu uretan zaudela, bainera batean zaudela, baina ez zaudela itota, ez? Hor burua bintzat ateratzen duzula. Eta inguruko panpinak denak dira zuriak, ez da kasualitatea, aukeraketa. Erabidetaz panpinak zure, egiteko adierazpen bat bezala, gauzela, adieraz, ni Euskal Herrian biziden beltzaran bat, gauzela, pertsona zuri zinguratuta hemen ez dauz beltzaran asko. Eta, hori. Zelen mugetaz aritu gara, muga batzuk badira oso evidenteak, ez? Pareta bat egiten dute, eta hori badakizu muga bat dela. Edo ate bat jartzen dute, eta badakizu hori muga bat dela. Zure kasuan, hemen, Euskal Herrian bertan, somatuko dituzu ere, jendearen buruan dauden mugak, ez? Eta horiek behar bada apurtzen zailagoak direla. Ni oinarritu daz, nire bizipenetaz, Euskal Herrian bizi izan da. Oinarritu daz nire bizipenetaz, adibidez, nola sartzen ziren, ni uleagaz edo nire azal koloreagaz eta horregaitik. Earitu, metafora bat bezala, sentitzen zela itota bezala ez, Euskal Herrian. Itota ez uretan, bestelako giroan, ez? Eta oraindik ere, eta ustez behintzat, eta denok ala esaten dugu, gero eta irekiagoak garela, gero eta toleranteagoak garela, baina errealidadeak esaten du oraindik ezetz. Zuri oraindik ere kostatzen zaizu. Hortxe, zu bintzat argazkiarekin asmatu duzu mezu hori helarazten, eta esan duguna, pixkat abusoia ere izan zara, mama. Ze, iaz ere zuk irabazi, eta urten ere, Bestentzat ere utzi beharko duzu zertxo bait, ez? Gustora, ez? Bestela ere baduzu afizioa argazkiak eta egiteko, eta lan honetaz apart, eta pixkat zure adierazpide gisa erabiltzeko argazki gintza. Norman marrazten dut, esan duten bezala ideiak plasmatzeko. Zen marrazkien esan duzuna, bakarne, aipatu behar da, sail bat ere badela, ez, bat ez izan da digresiorena, edo, ez, politikarirako dijoaztenen atala, diskursoa lantzen dutenena, beste da artistena, ez, argazki batean labur biltzeak horrek ere badaukalako meritua, eta sail hau, marrazkerena Euskal Autonomia Erkidegoan soilik dago, beste estatuko gainerakoetan ez dago, ez da? DBH-era zuzendutakoa bada, eta hori, gazte-gazte, hasten dira pixkate nolabait, filosofia dun kutsu hori pixkat islatzen, behaien marrazkitan. Eta egia esaten maizut oso harro gaude. Eta motiborik ez zaizue falta, hemen mamam eta Aiala dauzkagu besteen izenean, baina aipatu behar da, 200 bat ikaslek hartu dutela parte, horra aukeraketa bat egon da, Eibarren ospatu zenuten finala lehengo astean, eta bertan saritu zenituzten, laneko berenak edo, baina zer nolako jendea, edo zer nolako ikasleak dira esango zenuke parte hartu dutenak? Klaseko azkarrenak dira, edo bestelako interes bat dutenak, edo ze perfil, edo badago erretrato robot bat egiterik? Sanongo nukean hitza dela, bai? Eta hori da berazten gaituna, ez? Begirada ezberdinez osatutako gune bat da. Eta hor bai erantzule nagusi bat izan daiteke irakaslea, ez? Nolabait da nahi erakustea, ez? Filosofia lehen aipatu bezala, badala gauza bat bizirik dagoela eta zeharkatzen gaituela, ez? Hortaz jabetzen dira berehala, eta ikusten dute horrelako ekintzekin, ez? Bai gai diela nolabait murgiltzea filosofian, eta horrea... Eta implikatzen direla ere euren inguruetan, ze badakigu Aiala beste kafe filosofikoetan ere hortxe izaten zarela, biran, eta hori ere eskertzekoa dela, ez? Beti ere zarrunoak eta juntatu beharrean, ez? Zarrunoak diot, kariño, zen oski eta zarruno naizen puntutik, baina interesantea ere badela, belaunaldien arteko elkarrezketa horretan,
gazteen ahotsa eta ere egotea, eta argi erakustea, lehen esan dugun bezala, gazteek ere baduzuela zer esan, baduzuela buruan landutako diskurtso bat, eta diskurtso hori entzutea interesgarria dela, gaur aletxo bat entzun dugu, eta aipatu behar duguna da gainera, Bakarne, datorren urtean, estatuko finala, Bilbon burutuko dela. Horregatik, orain arte bezala, argi erakutsi behar daukagu datorren urtean ere, interesa badagoela, eta badagoela hemen talenturik, beraz, jendeare animatzen den datorren urtekoan parte hartzera, ezta? Bai, eta zailtasun ugarikin topo egiten dugu, ez? Eta pentsazazu, ez? Gazteke sare sozialen adoktrinamendurari aurre egiten diotela horrela, orduan indarra areta handiagoa erakusten dute, ez? Eta gu ere, zailtasun ugari finantziaketarako, beraz, hemendik ere, pixkatepe... Deialdi bat, ez? Igerri dadila hori ere, gero ari bagara gazte talentu dunak eta lagundu behar direla, ere bada modu bat, ezta? Bai, eta lagin txiki bat da, baino badago. Bai, igertzen zaizu arro zaudela, eh? Bai. Eta motiborik ez da falta. Mamanek alaxaten dide. Bai, ez? Funi baino, bai. Argi dago baietz, eta uste dut horretarako motiborik ere badugula guztiok. Ikaslea, hori da, ez? Ikaslea, gainditzen donen irakaslea, orduan da zure lana, ez? Ondo egiten ari zarenaren zinera. Zorionak irurei, baki gainera ikasle garaian ibilita, orain oporrak gogoz hartuko dituzuela gogotxu. Ez dakit, Elizara joateko probestuko duzuen, hori zizu galdetuko zuen kontua delako, ez du behar bada zertan Elizara ere joan, baina guk horixe egin behar dugu, izan ere, aste santua ate joka dugula, batzuk kanpora joatekoak izango zarete, beste batzuk berriz ez, hemen inguruan ibili behar baduzue, eta nora joan ez badakizue, guk egingo dizuegu Elizen zerrenda bat. Baina ez otoitzera joateko, baizik eta Eliza bitxiak direlako, denek badute bitxikeriren bat eta ikusteko modukoak dira. Beraz, Euskal Herrian barrena, Aitor Zabaleta, gure lankideak honetaz asko jakiten duela eta berak egin du txangoa guk ideiak hartu ditzagun. Kanpotik ikusita, Eibarko Azitain auzoko Elizak ez dauka apartekorik. Leku itxusi zamarra da, errepidea, trenbidea eta autobidea albo-alboan dituela. Barruan ordea, berezitasuna aipagarria dauka Eliza honek. Bizarri gabeko Jesukristo. Horrelako hiru bakarrik daude munduan, Poloniako Krakobia hirian, Segovian eta Eibarren. Ez dauka bizarrik, ez da gurutzerik, ez da arantzasko koroarik ere. Hauxe esan zigun Azitaingo parrokoak bizitan joan ginen batean. Erdi egan dagoela, gurutzerik ez da agertzen, eskuak zabalik daukaz, eta arpegia burua ere garbi da. Beste aldetik koroia arantzabalik dago. Horiegatik ikuste dut hau, batek artistak edo simbolismo asko jarri zuela. Eibarti gertu, Markinan, beste Eliza hau ere ez da oso ikusgarria kanpotik. Arretxinagako San Miguel. Baina barrura sartu eta ezustekoa galanta da. Hiru harriandik ia leku guztia hartzen dute. 40 milioi urteko haitz erraldoiak dira. Dirudienez, kristautasunaren aurretik ere, leku sakratua izan zen Arretxinaga. Ez da harritzekoa. Markinatik Gipuzkoako bihotzera, Zumarragara. Antiguako ermitak 700 urte ditu. Dotore askoa eraiki zuten harriz eta egurrez, eta solstizioa kontutan hartuta. Koruko lehioa nahita dago albo batean, eraez paretaren erdian. Udako solstizioan, San Juan bueltan, arratsaldeko eguzkizpiak leihotik sartu eta bete-betean argitzen dute aldarean dagoen Ama Birjinaren irudia. Simulazio honetan ikusten dugun moduan. Arkitekturaz ez ezik, astronomiaz ere bazekiten zeozer gure arbasoek. Gipuzkoako mendietatik Arabako Lautadara. Agurainek ondare historikoa aberatsa dauka, baina eraikinik aipagarriena ez dago begibistan, udaletxe barruan baizik. San Martin Eliza da, 12. mendekoa. Oso osorik dago. Bitxia da benetan irudia. Udal bulegoen alboan, Eliza erromanikoa. Bilkurak egiteko zein biltegi bezala erabili zuten, eta horregatik gorde da inondo horren beste mendetan. Nafarroako Orizoain herrian, duela gutxirarte etzekiten Elizako aldarearen azpian kripta bat zegoenik. Sekretuzkoa dirudien eskeilara batetik jaitsi,
eta misterioz beteriko eremu txiki batera heldu gara. Otoitz egiteko eta erlikiak gordetzeko erabiltzen ziren kriptak. Bost elize ikusi ditugu, itxuraz apalak, ondarez ezin aberatsagoak. Elizatik bueltan, zein eta Mikel Zumeta, gure pekataririk nagusiena esatera ni joan. Bakizu, garai batean, hola, aragia erakustea pekatutzat hartzen, Zumeta? Hola ikusita ez dirudi, baina galtza motxak ditu azpian. Claro. Horreak izan, ez planuan horrela ikusita, izan ere zu pekatariz baina elizgizon, hitz egin behar diguzu, ze badakigu izenburuak jartzen ere abila zarela, bertsolari izena ateratzen zaizula, eta gaur halaxe deitu duzu, bedeinkatuak bekatariak aste santurako itzaurrea. Noski. Pekataria zarazu? Bai. Bueno, segun pekata minuta, ez dakit. Dena den kontu, ze bakizu pelikuletan eta zu zinema zaritzen zarenez, batzutan pekatarik nola bukatzen duten ere, bakizulako. Ikusi behar da ere, horregatik aukeratuan gaurko pixkatalizaren inguruko filmak aukeratu ditut, gehien bat, aste santura horbiltzen garelako, eta normalean aste santuan gehienetan izaten direla. Quo Vadis, Ben-Hur, pixkat... Hori garai batean zen, Gaur egun ja hori ere galdu du. Braianen bizitza, Jesukristoren taldia ez dakit zer, edo... Segurako prozesioa, Durangokoa, danak emango ditugu etxe honetan ere, eta pastorala beti ematen dugu aste santutan. Horregatik, eta esaten nun, banakan hor pixka zalantza esaten nun, ekartze ditut agian Ramadamarekin, edo judaismoarekin, eta kristautasunarekin, pixkat olako zerbait ekartzeko, azkenean, erreztasunaren gatik, ekarri ditut kristau erligiarekin loturiko filmak, baina nolabait kritika zantzu batzuk izango dituztenak, eta auzian jarriko dituztenak, ez horren beste, pentsamendu teologikoa, baizik eta agian Elizaren egitura, pixkat auzian jarriko dituzten filmak. Puntu desberdina emango dutenak. Hori da. Eta, hasiko gara pixkat, Esen izen hauden dokumental honekin, dokumental estatuatuarra, 1992ko dokumentala, Frederick Wiseman zuzendariak zuzendutakoa, eta ikusten dugu komunitate religioso txiki bat estatuatuetan, eta garaia dela eta 70. hamarkada, pixkat, beraien bizitza nolakoa zen, ikusten da garaia nolakoa zen ere bai, ikutu puntu hippia dutelako, pixkat, eta haien gatazka, komunitatean bizitzearen gatazka, eta haiek, errezatzearena, eta jainkoarekin daketan harremana, eta komunitateak sortzen duen gizartearekiko nolabaiteko austura, eta ikusten dira egunerokotasunaren, haien bizitzaren inguruko nolakotasun interesgarri batzuk, oso dokumental polita, eta nahiko errez ikusi ditekena, eta interesgarria hasteko, hau izango ditzateke formalena edo. Eta ondoren berriz ezagunena, bilduma honetako ezagunena, eta Aitor Zabaleta gure lankidearen pelikula Kutxunena. Normal. Normal alda. Eta horregatik aurtu dut, pelikula. La Rosaren izenean edo, izena du filma, 1986koa, Jean-Jacques Hano zuzendariarena, Sean Connery, Christian Slater, eta nola ez, Ron Perlman ditugu, beste aktore eta aktoresa askoren artean, Elao herri batean oinarritutako filma dugu, eta, hemen ikusten da, batez ere, apaiz benediktiar baten ibilbidea nola joaten den abadia batera, bertan heriotza batzuk edo gertatzen ari direlako, sortzen ari direlako, eta badauka puntu bat pixkat poliziakoa, Sherlock Holmesekin edo nolaiteko ez, olako zea bat, baina apez munduan, erdi aro inguruan, inkisizio garaian, eta hemen ikusten dena asko eta oso interesgarria dena, beste gauza askoren artean da, nola jartzen duen auzian gauza bat dela teoria, eta beste gauza bat da praktika, eta nola dauden korronte desberdinak erlijioen baitan, nola talka egiten duten, eta egia esan oso filmen nire kutxunenetakoa da, asko gustatzen zaidan filma da.
Niri ondorengoa gehiago gustatu zitzaidan Corpus Christi. Oso ondo, oso ondo, gustu ona. Garai batekoak gola direnak, hauek aktualagoak edo, ez, kontemporaneoagoak direnak edo nahiago. Corpus Christi oso ondo, Corpus Christi oso ondo. Zuzendaria Jan Komasa, poloniarra, 2019ko filma, hau da, duela urte pare batekoa. Eta zer aurkitzen dugu bertan? Bueno, bertan aurkitzen duguna da, histori bat, berdina, zer ikusiko dugu gazte bat, nolabaiteko adin txikikoen zentru batean egondu dena, justiziarekin arazoak izan dituelako, reformatorio edo olako zerbait olako batean egondu da, eta bukatzen du, bere egonaldi hori, bertan erlijio kristauarekin nolabaiteko lotura berezi bat sentitu du, eta paisari laguntzen zion, eta bidaltzen dute, ondoren, bidaltzen duten aroztegi batera, lan egitera, esango nuke, bere bizitza izango dena, hortik aurrera, ez, langile bat izatea, aroztegi batean, eta ara joaten denean, herri txiki hartara joaten denean, zerbait gertatzen da, eta bera horren beste maitatu duen eta gozatu duen erlijioa eta paisaren lana edo gauzatzea den aukera sortatuko zaio, eta hor ikusiko da, herri txiki batek duen berez trauma oso handi batean laguntzen arituko dela, eta baina, bueno, nahiko komplikatua da, ni ere komplikatzen ari nahi. Bestea kontua da Paul Verhoeven. Eta Paul Verhoevenek ez daki pelikula bat egiten polemikarik ez baldin badago. Eta Benedetan ere lortu zuen hori. Monken arteko lesbianen historia. A ber, ez dago pelikula, ez karri behar nuen. Bai. Eta gaina dago, benetazko gertakarietan oinarrituta, eta liburu batean oinarrituta dago. Eta niri pixka tortzen zitzaidan burura, Arkoko Juana, edo Juana de Arko, edo ez, etortzen zitzaidan Jean d'Arc pixkat burura, eta da, olako histori bat, hau da, jainkoa agertu zait eta esan dit, eta ikusten dugu Benedetta pertsonaia hau, abadia batean bizi dela, eta azten, hor, ikustitugu nolabaiteko gauza bitxi batzuk, laburtuz, bi pertsonai ikusiko ditugu, bi emakumezko pertsonai bat, monja tartean, hor, maitasun histori bat egongo da, eta Benedetta, hor ikusten dugu iruditan, ikusten dugu jainkoak egiten dio, hor badaude estena kitsch, oso barregarri batzuk, nahiko, nahi pilo, hau ez ikusten nahi zineman. Farta, oso interesgarria da, eta ikusten da nahi gehien gustatzen zaidana da, lesbianismoarena ikusten dela, eta gero nahi asko gustatzen zaidana da, nola aipatzen duen eta nola ikusarazten duen garai hartan, beste garai bat, eta hitz egiten ari gara, eta azkenan badago, historia desuzula, emakume bat, edo ezkontzen da, edo monja da, edo orduan egoerak bideratuta, berak garatzen du, ez da guztiz argitzen, baina garatzen du estrategia bat, eta estrategia oso interesgarri bat, boterea eskuratzeko, eta bere bizitzarekin nolabait nahi duena egitu. Gehiago argituko, spoilerrik ez egiteko, beraz, Euskal Herriko pelikula bat ekarri duzunez, apaiz kartzela. Bekarri behar nuen. Dokumentala, ez, historioa kontatzen duena, tartean apaiz ezagun batzuk, Amuriza bera ere agertzen dana. Hori da. Oso film dokumental gomendagarria, oso interesgarria, nik nuen ezagutzen, ikusi nuen arte nuen ezagutzen historia. Eta, laburtzeagatik edo, azalduko diguna da pixkat frankismo garaian nola ematen den gauza nahiko bitxi bat estatu mailan, dala apaizez betetako edo apaizei zuzendutako gartzela baten sorrera, pixkat, Erromarekin eta apezpikutzarekin edo ezakide oso ondo norekin edo antolatuta, eta gauza berez ez dana oso ohikoa, eta frankismo garaian bertara erregimenarekin ados ez zeuden apaizak edo bidatzen zituztenak, eta ikusten da pixkat, berdina, gauza da, nolabait morala, etika eta erlijio desberdinek eman ditzaketen irakurketa munduaren inguruko irakurketa oso interesgarriak, eta gero dago kanona, eta hemen ikusten dugu pixkat, bazaudela apaiz batzuk, kanonaren kontra zeudenak, eta horren ondoria zein izan duzen, eta egia esan oso interesgarria, hausnarketa oso interesgarria, dokumentala oso ondo egina dago,
Oier Arantzabal, Ritxi Lizartza eta David Pallaresek egindako dokumental, eta oso interesgarria. Eta bildumarekin amaitzeko telesail bat. Telesail bat. Hau ez dut ikusi, mesedez ikusi. Ba ez dut oraindik ikusi, baina apuntatuta geratzen da, Karnibale. Oso telesail interesgarria, Karnibale esan duzun bezala, telesaila biden baral ditu, besterik ez, zer ikusiko dugu, zer erakutsiko zaigu telesail hontan. Ikusiko ditugu nola baiteko bi histori paralelo, bai, pixkat sartzen gara fantasiaren munduan, bai, fantastikoaren munduan, eta ikusiko ditugu bi errealidade paralelo, batetan ikusiko dugu freak show bat esaten dena edo, bai, malabarista, tarota, kartak irakurtzen dutuena, eta horrela osatutako zera bat ikusiko dugu, eta bertan pertsonai bat, zut esango ona edo txarra den, oso pertsonai esanguratsua, bertan aurkituko dugu, eta gero beste historio bat ikusiko du, eta bertan apaiz bat, eta esango ona edo gaiztoa edo zer den. Eta apuntatu beharrekoa zure ustez merezi duela. Eta ongia eta gaizkiaren arteko talka bat ikusiko dugu, benetan oso telesail interesgarria, bai. Oso ondo, apuntatu da geratzen da, horrekin osatu dugu bilduma, eta orain askar batean, asteko estreinoak errepasatuko ditugu. Jakin da, aste santuan, zinema batzuk ere itxisten dituztela, baina bakarren batek bertara joatea erabakitzen badu, aukera ere badaukala. Zer jungo nahi, segur. Bai, hoi da. Empire of Light, bai, joango gara. Empire of Light aurreneko. Empire of Light, Sam Mendes zuzendariak zuzendutakoa, zinemari zuzendutako film bat, maitasun askorekin erekitakoa, sentimendu askorekin erekitakoa, 80. hamarkadan girotzen den nolabaiteko maitasun histori bat, emozioen inguruan erekitakoa, eta konplexua dirudien film eder eta ikusgarria dela diote, Sam Mendesek oso film ezagunak eta interesgarriak, Revolutionary Road... Hori bada berme bat, ez? Hori da. El Castigo bestea. El Castigo, Txilera jun behar dugu, eta bertan oso kritikana jaso ditu, eta bertan ikusiko ditugu guraso batzuk, ume bat, haserre bat, umea zigortzeko asmoz, bide bazterran utziko dute, eta gero itzultzerakoan umea desagertu egin da, bilaketa non dago, eta horra zalaratuko dira drama bat, asteburu arratsaletan jartzen diguten drama horietako bat. Bai. Bueno, argudioa. Argudia eta originala. Makina bat entzun izan dugun horietako bat. Un bon matin. Hori da. Mia Hansen-Løve zuzendari dagoeneko ezaguna, eta goiz eder bat, edo izango litzateke itzulpena, filmaren izenaren itzulpena, eta ikusten dugu aktoresen artean Lea Seydoux, Adelen bizitzaren protagonistetako bat izan duzena, eta oso aktoresa interesgarria dena, nola baiteko, irukete romantiko zea hontan ikusiko dugu emakume bat, emakume honen aita adina dela eta gaixotasun bat dela eta ezindua dago eta laguntza behar du eta atentzioa behar du eta badakor prozesu degeneratibo bat, ama da, ume badaka, eta bere lagun batekin, bikotea duen lagun batekin hor sortuko da nolaiteko. Triangelu, maitasun, eta oso pelikula sentibera dirudenez, interesgarria. Eta bukatzeko bitxikeri gixara, ze Portugalko zinema askotan ez dugu izaten gurean, eta handik dator, ez da, Fuego Fatua. Hori da, Fuego Fatuarekin, nengoen, ekartzekotan, zuzendari honen, Joao Pedro Rodríguez edo, zuzendari honen aurreko pelikula bat, izena duena ornitologoa, el ornitólogo, da zuzendari horren aberarena da Fuego Fatuo, imaginatu. Nondi joango da. Surrealista, queer munduarekin ukitu bat, gauza mistiko, religioso, ikonikoekin naztua. Azkenean ezin duzula iesi egin, mistisismotik ikusten duzu, alaxe abiatu duzu, erlijioa, mistizismoa bakoitzak biziduen bezala, eta bukatzeko aipatuko dugu Mikel zure baimenarekin, izan ere gaur EITB-en ospatzen ari garelako ekin anistasunaren eguna, atzo bertan 20.000 especies de abejatzen estrenaldia antolatu zuen etxe honek, eta guk astelenean
hasieran ere aipatu genuen Izaskun Arandiaren lana, gaur estreinatuko dela, My Way Out, eta hain zuzen ere Londreseko klub ezagunenean, transexualen klub ezagunenean girotutakoa da, eta bertako 5 protagonisten istorioak kontatzen ditu, hemen Izaskunek berak ere aurreratu zigun, ez, bakoitzak ze modutan bizi duen, edo bakoitzarentzat klubak berak zer ekartzen duen, batzuentzat zoriontasuna dela, beste batzuentzat aske sentitzeko modua, izkutuan, ibili behar izan duten urte hoien orain berriz aitortza ere gustora hartu zutela haiek, eta gaur estreinatzen denez, eta ez da kasualidadea noski transexualitatearen ikusgarritasunaren eguna delako, gonbita ere pelikula hori ikustea, ze gero esaten ari bagara gainera Euskal Ekoizpenak lagundu behar ditugula. Bai, eta gaina Izaskunek kriston lan egin du, eta berari eskaer da filma, berak asko jarri du, ezagutzen dut, estimatua dakat. Igerri da. Oso langilea, zuzendaria ekoizlea. Bai, merezi du. Badakizu, Mikel, oporrak iritsi zaizkigu, zuri eta guri ere bai, esan dut lehen, txirrindulariak izango ditugula datorren astean, beraz, saiorik ez duzu izango, 17an itzuliko garagu, indar berrituta, orduan bai, eta orduan ere, hementxe espero zaitugu, Mikel, eta zuek ere horrengo zareten esperantzan, horixe, aste santua, Paskoa, danak ononak izan, eta itzulera arte, ondo izan, agur.